Bigarren urtez jarraian San Ferminak bertan behera geratu dira COVID-19 pandemiaren eraginez. Hori hala, poliziak kontrolak areagotu ditu Iruñean, neurri murriztaileak betetzen direla bermatzeko. Ildo horretan Enrique Maia alkateak auzoetan gelditzeko eta alde zaharrera ez joateko deia egin die irundarrei. Arratsaldeon guztioi, aurten ere ez da festarik izango Iruñean eta hortzimuga 2022an dago. Aurten uztailaren 6ak Salouko kasuek eragindako agerraldi betean hartu hiriburua eta zuhurtzirako deia egin dute erakundeek. Para mí los Sanfermines significan pues todo. Uztailak 6 ditu eta jantzi zuriek nagusi izan beharko lukete Iruñean, baina bigarren urtez ez da festarik izango hiriburuan. Udaberrian utzi zituen ofizialki bertan behera San Ferminak udalak eta txertatze prozesu erritmonean izan arren, azken egunetako agerraldiek alarma piztu dute. Egoera soilik 36ko gerra sasoiarekin da alderagarria eta pandemiak jai gogo hangarrienak kendu dizkie herritarrei. Egoera aurreikusten zuten denek, aurten ere hutsunea egutegian, aurten Iruñeak ez du eztanarik egingo berriro, 9 egunez, aurten jantzitxuri eta osagarri gorriek ez dituzte leiho balkoi eta kaleak hartu, zuritzeko saboia ez da dendetan gastatu. Hala ere, uztailaren 6ak festa esanahia du askorentzat. Udala saiatu da gogo hori sakabanatzen, tartean tombola edo barrakak festen aurretik instalatuz, edo kontzertuak uda osoan zehar eskainiz, baita festen datetan, xake txapelketa antolatuz ere. Ez da kaleko amaiketakorik izanen, ez da bermu jendetsurik izanen, ez da ere 24 orduko parrandarik izanen. Amaiketako eta bazkariek tabernak eta terrazak hartuta, pandemiari aurrea egiteko neurriekin antolatuko dira, mahai kilometrikoen ordez, 4, 6 edo gehienez 10 lagunek osatuko dituzte mahai inguruak. Parranda biziak eta jaiaren estandak beraz, eta behintzat beste urtebete, izan beharko dute esperoan 2022an baitago hortzimuga, garai bateko San Ferminak berreskuratzeko, San Fermin berriez gozatzeko. Eta San Ferminak bertan behera gelditzaz gain, zezenketen aurkakoek 19 urte daramatzate Iruñan protesta egiten, baina pandemiaren gorakadaren aurrean arduraz jokatzea erabaki dute eta aurten ez dute protestarik egingo. Aldiz, San Ferminez 78 gogoan ekimenak uste du Nafarroako gizarteak egia, justizia eta erreparazioa eskatzen jarraitu behar duela. Horregatik, Germán Rodríguezen hilerrira hurbiltzeko deia egin dute modu ordenatuan eta pilaketari gabe. Gero eta gutxiago falta da, bai San Ferminak itzultzeko, bien bitartean azken urtetako une gogoangarriak bildu dizkizuegu. Saio berezia duzue gaur gaueko 10etan 11an. San Ferminetako momentikoak saio berezian bilduta. Testuinguru honetan, COVID-19 gaitzaren bilakaera epidemiologikoak 2 hilabete egin ditu atzera. 911 positibo zenbatu zituzten atzo Osakidetzak eta Osasunbideak maiatzaren 1etik izandako kopururik altuena.
Nafarroak kasu gehien zenbatzen jarraitzen du 425 guztira. Hala ere, aurreko eguneko datuekin alderatuta jaitsiera nabaritu da. Gainontzeko lurraldeetan ostera goraldia izan da beste behin ere. 220 kasu zenbatu dituzte Gipuzkoan, 194 Bizkaian eta 57 Araban. Zentzu horretan, Nafarroako gobernua izan da kasuak ugaritu direla ikusita neurriak zorroztu dituen lehena. Duela astebete onartu zuen dekretua goizeko 4 arte irekitzeko baimena eman zien gaueko aisialdiko lokalei eta kafeantzokiei eta halako establezimenduei goizeko ordubiak arte. Jarraian Santos Indurain Nafarroako osasun sailburua. Aprobar una orden foral por procedimiento de urgencia que dejaría en suspenso durante al menos 15 días algunas cuestiones flexibilizadas en la reciente orden foral de la semana pasada en relación con el ocio nocturno y con determinado tipo de hostelería. Todas ellas deberán cerrar a las 13 horas, a la 1 de la madrugada, como el resto de locales. Como saben, las discotecas tenían horario de cierre a las 4 de la mañana y los bares especiales a las 2 horas de la madrugada. Ya se ha comunicado al sector este cambio. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan berriz, Jaurlaritzak ez du jakinarazi aldaketarik egongo den, baina bihar bertan bilduko da Labi Aholku Batzordea, eta Zupiria Jaurlaritzako bozeramaileak azaldu du Inigo Urkullu lehendakariak aholku zientifiko eta teknikoei jarraituko diela, neurri gehiago edo gutxiago hartzeko. Egoera okertu egin daitekeela aurre ikusi du datozen 15 egunetan kasuak ugaritzen jarraitza litekena dela adierazi baitu. Horiek horrela indarrean dauden neurri guztiak betetzeko deia egin die herritarrei Zupiriak. Txertaketari dagokionez, Gotzone Osagardui osasun sailburuak iragarri du aste honen amaieran 16 urtetik gorako pertsona guztiek hartu ahal izango dutela txertoa. Beraz, ostiralean, Osakidetzak 29 eta 16 urte bitarteko pertsonei hitzordua hartzeko aukera zabalduko die. Webgunearen bidez hitzordua hartzeko aukera hau uztaila eta abuztu osoan egongo da zabalik 16 urte baino gehiago dituzten pertsona ororentzat. Lehentasunezko adintarteekin aurrera egin eta gero gainerako biztanleengana jaitziko ginateke. Horrela egin izan dugu aurrekoetan ere. Adintaldeak jaisten joan gara, txertatzen eta agenda betetzen joan garen heinean. Helburua ahalik eta lasterren txertatzea da, iristen diren dosien arabera. Bestalde, ekainaren 28 pasa berritan gazte homosexual bat hil dute Galizian, eta hori izan du izpide Miren Gorrotxategik magazinean gaur bertan. Bueno, egia da, basaurin eta atzo bertan uste beste nunbaiten ere ez dakit Valentzian edo gertatu izan da, egunero, badir esalik egunero gertatzen ari da aspaldi honetan zerbaitala. Eta zer gertatzen ari da, nik uste alde batetik ikusgarritasuna nabarmena dela oraingo honetan, legeari ere bai begiratzen baldin badiogo lege trans eta LGTBI-en eskubideak bermatzen duen legea onartu dela, eta esan daiteke iritzi publikoa hitz egiten ari dela asko horri buruz, bizibilizatu egin dela, ikusgarritasuna eman zaiola egoera horiei bereziki, eta horrekin batera beste zer gertatu da, da ultraeskuinaren diskurtsoa oso nabarmen zabaldu dela, eta esan leikela gainera ez dela ikusten diskurtsori zabaltzen dutenen artean inolako arazorik, inolako oztoporik, inolako kontrajartze importante publikorik. Eta zentzu horretan indarra hartu dute horrelako diskurtsuek eta diskurtsotik hasi dira pasatzen ekintzetara. Eta nik uste hori dela gertatzen ari den gauzaik importanten alde batetik ikusgarritasuna eta horren aurrean koinzidentzia ultraeskuinaren gorrotoaren diskurtso oso potente batekin ez duena mugarik ikusten, oztoporik eta kontrajartze irmorik ikusten. Izan ere diskurtso horren handiagotzea edo ez, areagotzea aipatu duzu eta nolako arriskua dauka alderdi politikoek ez esaterako Voxek edo PPek halako diskurtso xenofobo eta homofoboak behin eta berriz publiko egiteak.
eragin zuzena dauka, eta badakit batzuk ikusten dute gainera behin markatu ezkero norrari dan gorrotuaren diskurtsoa zabaltzen, markatu ezkero gero gainera bueltan etortzen zaio arazo juridiko, judizial, politikoa diskurtso hori markatzen duenari. Garrantzi eta eragina zuzenekoa dela esango nuke. Eta gai beretik joz, Donostiako udalak elkarretaratzea egin du gaur eguerdian Alderdi Ederren azken asteetako eraso matxistak eta homofoboak salatzeko. Horrez gain, aho batez onartu ditu Donostiako udaleko bozeramaileen batzordeak bi adierazpen instituzional erasoak gaitzestuz. Elkarretaratzea deitu du gaur eguerdian Donostiako udalak hirian izan diren azken eraso matxistak eta homofoboak gaitzesteko. Horrez gain, bi adierazpen instituzional onartu ditu. Adierazpen instituzionaletan udalak azken eraso homofoboak arbuiatu ditu. Hau da, larunbatean Alderdi Ederren donostiar batek jasandako erasoa eta 4 gizonek sare sozialetan egindako jazarpen kasua. Jazarpen kasuari dagokionez, 4 gazteek homosexualak kolpeka hiltzeaz hitz egiten zuen bideo bat zabaldu zuten sare sozialen bidez. Bestalde, adierazpenean emakumeen aurkako indarkeria ere kondenatu du udalak. Bi afera aipatu ditu adierazpenetan, batetik atxilotu zuten gizona baina karguekin aske utzi dutena, eta bestetik sexu esplotazio biktimen kasua, 4 pertsona atxilotu dituztela. Bien bitartean, LGTBI elkarteek deituta protestak egin dituzte astelehen honetan Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuetan. Samuel 24 urteko gaztearen heriotza salatzeko. Gaur arratsaldean Iruñean egingo dute. Baina Espainiako hainbat herri eta hiritan justizia ere eskatu dute Samuelentzat. Tartean Madrilen 3.000 lagunek ustezko hilketa homofoboa gaitzetsi zuten atzo arratsaldean. Kontzentrazio hunkigarria amaitu zenean hainbat karga polizial izan ziren. Beste gai batzuei helduz unibertsitatera sartzeko hautaproben bigarren deialdia hasi dute Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. 1.164 ikasle aurkeztu dira ezohiko deialdi honetan eta horiek lehen deialdia gainditu ez zuten ikasleak nota igo nahi dutenak edo konfinatuta egon diranak dira. Eta ekonomiari dagokionez azken orduko bat dugu. Tubacexeko kaleratzeak nuloak direla ebatzi du epaitegiak eta hori da enpresak kaleratuak berrartu beharko ditu enpresak. Gainerakoan Jaurlaritzako Turismo, Merkataritza eta Kontsumo Saileko Basketur elkarteko publikoko Daniel Solana zuzendariak uda honetan izango diren turisten kopurua zaritu da. Uda honetan espero dugu uda hobeago izango dugula eta oso zaila da ikusi horrepenak egitea zenbakiak oraindik uste dute etorriko direla, baina ez dakigu oso ondo. Badakigu iaz, baina askoz hobeto izango dela, hori egia da, eta pozik gaude. Hiriburuak oraindik astiroago erreserbak joten dira, baina gainetan adibidez Araban ostatuak, turismo ruraleko ostatuak beteta daude uztailarako, eta espero dugu gutxi gorabehera Bizkaia eta Gipuzkoa bide beretik joango direla, eta azkenian uda honetan espatuko dugu uda nola esan dezainte bat. Bestelakoan, 2024 amaitzerako sektore publikoko behin-behinekotasuna 8% murrizteko akordioa itxi dute Madrilen Espainiako gobernuak eta arloko sindikatu nagusiek. Akordio honek administrazio publiko desberdinetan behin-behinean urteak daramatzaten 100.000 langileren etorkizuna baldintzatuko du. Jarraian Mikel Iceta Funtzio Publikoko Espainiako ministroa. A partir de la reforma del Estatuto Básico del Empleado Público, ninguna persona podrá ocupar con carácter interino
una plaza estructural de la Administración por más de 3 años. Bestalde, Espainiako gobernuak egin asmo duen lan erreformaren negoziazioa txanpa erabakigarrian sartuta dago. Yolanda Díaz lan ministroak berretsi du urte bukaera arteko epea jarri diola bere buruari ura onartzeko eta hori da hain zuzen Europako batzordeak Next Generation funtsen negoziazioan ezarri dion muga. Are gehiago dagoeneko bere asmoen azken zirriborroa igorri dio Comisiones Obreras eta UGT sindikatuei eta COE enpresarien elkartari. Asmo horietan hiru dira ardatzak, aldi baterako kontratazioa murriztea, sektore mailako lan itunak indartzea eta lanaldi murrizketak lehenestea kaleratzen aurretik. Sindikatuak begi honez ikusi dituzte, enpresariek ordea kritikatu egin dituzte. Eta ostera, Iruñeko hiri garraioko gidariek elkarretaratzea egin dute azken asteetan lankide jasandako erasoak salatzeko. Azken erasoen aurrean, segurtasun neurriak aplikatzeko eskatu dute Bilabisatako gidariek. Ekaineko azkeneko igandean, hiri garraioko gidari bat erasotu zuen talde batek, zauri arinak eraginez. Egoeraren aurrean, TCC enpresari eta Iruñeko mankomunitatari eskatu diote, hiri garraioaren ordenantza aplikatzeko, honek barne biltzen dituen zigorrak ezarri ditzaten. Protokoloa aplikatzea, santzioak eta horrelako gauzak enpresak kontuz hartzera eta bere gain, Taxi gidariek ere bat egin dute Bilabesa gidarien aldarriarekin. Eskatu dute, ikuskariak kalean eta garraio bidetan egoteko, bermatu ezaten, eta ordutegiak eta jendeko buruak eguneratzeko. Erantzunak ez dira hemen ez dira ertzen, ze berriro gertatzen dira eta lasai dabil jendea jotzea lankide bateri. Salatu dute ere eraso gehienak gauez egiten dituztela. Eta Oñatiko udalak martxan jarri du Onaro, herriko telekomunikazio operadore berria. Udalak abian jarri berri duen zerbitzuari esker orain arte banda zabalik ez zuten landagunetako 210 etxeek interneteko konexioa erabilgarri izango dute. Ikusten duguna da, gaudenaro digital teknologiko honetan ez da, interneterako sarbide beharrak goraka doazela bai lan egiteko, ikasketak aurrera eramateko, aisialdirako edo tramiteak egiteko. Eta gaur-gaurkoz oraindik gure herrian behintzat internet gabeziak daude, batez ere landagunetan. Izan be Oñatik, landagune oso zabala dago, 16 oso daude, esan duzu moduan 210 bat eraikin daude, internet gabe. Eta, Onaron helburua da, batez ere, Oñatiko herritar guztien eskura izatea banda zabala. Izan landagunian, eta baita herrigunean ikusi dugulako pandemia honek agerian utzi duen beste puntu bat izan da herrigunean ere behar hori badagoela. Bestetik, Sociedad Vascongada de Publicaciones S enpresak El Diario Vasco egunkariaren egoitza saldu dio Amenabar higiezinen enpresari. 18,5 milioi euroren truke. Jarraian minutu batean azalduko dizuegu. Nazioarteko gaiei helduz, Janine Añez, Boliviako presidente kolpista ohia ikertzen ari da fiskaltza. Genozidio, lesio eta hilketa delituak egozten dizkiote. Estatu kolpearen ondoren izandako errepresioaren biktimek eta hildakoen senidek jarri dute salaketa. Janine Añez, Boliviako presidente kolpista ohia ikertzen hasi da bertako fiskaltza.
2019an Evo Moralesen aurkako estatu kolpearen ondoren presidente kargua okupatu zuenean, genozidioa, lesioak eta hilketa delituak egozten dizkion salaketa bat onartu ondoren. Batez ere, Sakaba eta Senkatan izandako istiluetan gertatutakoagatik leporatzen dizkiote delitu horiek. Tito Tornero, biktimei laguntzeko zerbitzuko presidenteak azaldu du, istiluetan hildakoen senideek eta biktimek osatutako talde batek jarri duela salaketa, 20 dira guztira. Giza eskubideen batzorde interamerikarreko adituak Boliviara joan ziren, Sakaba eta Senkatan izandako heriotzak ikertzeko. Oraindik behin betikoa ez den txosten batean, giza eskubideen batzordeak sarraskitzat jo zuen bi hirietan izandako errepresioan. Hainez, dagoeneko espetxeratuta dute, behin-behinean bada ere. Duela egun gutxi atxilotu zituzten gainera Jorge Gonzalo, Boliviako aire armadako komandante ohia, eta Gonzalo Jarjuri armadako komandante ohian. Evo Morales kargugabetu zuen estatu kolpean parte hartu izana leporatutan. 2019ko azaroaren 11tik 19 bitartean, 24 lagun hil zituzten Boliviako polizia eta militarrek estatu kolpearen aurkako protestetan. Gutxienez, 715 pertsona zauritu zituzten eta atxilotuak 624 izan ziren. Estatu kolpearen zikloak gutxi iraun zuen, urtebete eskas beranduago egindako hauteskundeetan, Evo Moralesen alderdia izan baitzen bozkatuena, senatuan eta diputatuen ganberan gehiengo osoa eskuratuz. Eta Nafarroan kirola oinarri gizarte eredu berria aldarrikatzeko jaio da Union Tutera Kluba. Berdintasuna, elkartasuna, kontzientzia soziala, arrazakeriaren eta homofobiaren gaitzespena, inklusioa eta euskararen sustapena izango dira talde hori eta berdearen oinarriak. Auzolana oinarri jaio da Union Tutera. Herriberako hiriburuak kirol talde berria du. Ez du ohiko egiturarik, ez da ohiko oinarririk ere. Futbolaren oihartzuna dute bozgorailu eta euren txikitik jendartea eraldatzeko helmuga. Berdintasuna, elkartasuna, kontzientzia soziala, arrazakeriaren zein homofobiaren gaitzespena, inklusioa, euskararen sustapena izango dira Union Tutera hori eta berdearen bandera. Asteburuan aurkeztu zuten auzolanean eraiketa sustatutako talde berria. 2021-2022 denboraldian soilik gizonezkoen taldean lehiatuko da eskualde maila federatuan, helburua urte beteren bueltan emakumeen taldea osatzea da. Ezberdina izateko jaio da Union. Futbolaren balio eskasak alboratu eta talde lanetik pauso aurrerakoiak eman eta balioan hitzak zabaltzeko. Herrigintzaren beste tresna bat izateko egin dute futbol taldea herritik eta herriarentzat sortua eta horrek deitu du tartean aeka eta herrigoraren arreta. Azken hau agerraldia ekimenaren bitartez izango da euskarri nagusia, bat egiten baitu Union Tuteraren izaerarekin. Honekin batera, gastuei aurre egiteko crowdfunding kanpaina abiatu du Union Tuterak itxulapikoa.eu atarian. Hasiera batean, hiruzpalau gazteren ideia izatetik, 50 pertsona batzera iritsi dira, guztiak 16 eta 30 urte artekoak. Talde gaztea, asanblada oinarri duena. Tramite guztiak eginik errealitatea da Nafarroan errotik futbola eraldatzeko jaio den kluba, errealitatea da Union Tutera. Kultura arloari dagokionez, ibilbide luzea duten musikariak omenduko ditu aurten Donostiako jazaldiak bere sariekin. Hain zuzen, Txutxo Baldes musikaria eta La Lokomotora Negra taldea izango dira aurtengo saridunak uztailaren 21-tik 25-era ospatuko den jazaldian. Txutxo Baldes eta La Lokomotora Negra taldea sarituko ditu Donostiako jazaldiak aurten. 2 aste baino ez dira geratzen zikloa hasteko eta antolakuntzak jaialdiaren azken xehetasunak eman ditu egunotan. Behin programazioa osorik iragarrita, aurtengo saridunak jakinarazi dituzte. Azaldu dutenez, Donostiako jazaldia sariak jazari eskainitako 2 ibilbide luzeri eskerrona adierazteko emango dira. Bata bakarkakoa, Txutxo Baldes musikariari, eta taldekoa bestea, La Lokomotora Negra taldeari.
Dionisio Jesus Valdez Rodriguezek, Txutxo Valdez bezala ezagunagoa denak, Donostiako jazaldia saria jaso du bere aitak, bebok, jaso eta ia 20 urtera. Edizio hartan, aitak eta semeak kontzertu gogoangarria eman zuten 38. edizioan. La Locomotora Negra Kataluniako eta Espainiako jazz talde veteranoetako bat da. Aurten bere 50. urteurrenarekin batera, Big Band honek agertokietara azken aldiz igotzea erabaki du. Eta jazaldiak taldeak egindako ibilbidea aitortu eta eskertuko dio Donostiako jazaldia saria emanez. Halaber, hiriko 8 eszenatokitan garatuko diren kontzertuetara gerturatu ezin diren jazaleentzako egitarauaren zati bat streaming bidez eskainiko duela iragarri du jaialdiak. Hala, Trinitate Plazako 9 emanaldiak eta Victoria Eugenia Antzokian egingo den jazen zikloaren 7. edizioa ikusi ahal izango dira etxetik. Bestalde, jasaldiarekin batera, aurten Euskadiko filmategiak antolatzen duen jazzinea zikloaren 5. edizioa egingo da. Zikloak 7 film eskainiko ditu, non zinemaren eta jazaren arteko harreman bikainez gozatu ahal izango den. Is your figure less than Greek? Is your mouth a little... Eta pandemiak iazkoa gelditzera behartu ostean, irailaren 18an hasiko da urten Xilaba iparraldeko bertsolarien txapelketa. 24 parte hartzaile izango ditu eta irailaren 18tik azararen 13ra banatuko dira aurre ikusitako 8 saioak. Finala Donibane Loizuneko Jaialain jokatuko da. Pilotariak ere hasi dira greban. 24 bertsolarik hartuko dute parte udazkenean ospatuko den Xilaba txapelketan. Ipar Euskal Herriko bertsolarien txapelketa ezin izan zen iaz bukatu. Pandemiaren bilakaerak eta hori gelditzeko Frantziako gobernuak urrian hartutako neurriek galarazi baitzuten bertso saioei eustea. Hala, aurtengoan berriz ere hasieratik hasteko erabakia hartu du bertsolarien lagunak elkartea. 24 parte hartzaile izango dira irailaren 18an Makeako herriko gelan hasiko den lehiaketan. Guztira, 8 saio izango dira, naiz eta oraindik saio guztietako datak eta lekuak ez dauden zehaztuta. Ondo bidean, finala Donibane Loizuneko Jaialai pilotalekuan jokatuko da azaroaren 13an. Hasieratik bukaeran arte, ia astebururo eskainiz saioak, Benafarroa, Lapurdi eta Zuberoko hainbat herritan. Eta igo zaut estresa, ta hartuko zen. Antolatzaileek azaldu dutenez, iazkoa ahaztu eta plazak berriro hartzera aterako da bertsoa iparraldean, eta azkeneraino eramango dutelaren esperantza agertu dute. Nik Xilaba maite dut berak maite aldau, ore bat izan da lehenengo aldia. Gauzak horrela, Rafaela Carraren Rumore abesti ezagunaren bideokliparekin emango diogu amaiera gaurko albistegiari. Abeslari polifazetiko italiarraren heriotzaren berri izan genuen atzo 78 urte zituela. Feminista eta komunista bezala definitzen zuen bere burua eta artista apurtzaile izan zen bere dantza, look eta jaulkitzen zituen mezuengatik. Besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdia gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte.